Saio hau Lesakako udalak babesten du. Bueno, eta gaur egun handia Lesakan, nola heldu da afera? Bueno, aurten pixkot berezikoa izanen da, azkenin, akigu azindan nik aferakin izan duen, alde batetik abeltzainen errebindikazioa eta bertzaldetik gerora etorri zen Nafar gobernuko debekoa. Eta ja horreia aldatzen du feri eguna goiti bera, eta gero seguraldiak ez du laguntzen gehiagi, eta aurten feri egun berezia izanen dugu. Alare ikusi du programazioa nahiko beteta duzuela. Bai, atzo hasi ziren feriak, jarriro txapelketakin, musika eskolako emanaldiakin, trikititxakoak ere hor barna ibili ziren. Eta gaur herri kirola postuak izanen dire, gero pilota partiduak, musika ere bada, beti gazteko antarikoak ere ibiliko dire hortik, eta zer ikusi eta zer egineko. Erki gozatu egunaz, alduzen neurrian. Eskerrik asko. Kuxue Antxorregi eta Beatriz Tanko. Jorge Naizmendi, Gipuzkoarra, hemen, nire onduan. Eta gizonezkoetara pasatoz, Junen Kañamares, bi legusuak. Eta Endika Goia, Beratarra. Oien Larretxea eta hau guzioen Aitaponteko. Eta gidari Patxi Larretxea, kirolari veteranoa eta mitikoa herri kiroletan. Emango diogu. 2-3. Buelta eman dio belaunietan, orain hortik gora bertzebait. Golpe bat. 2 eta berdindu. Bat. Buelta belaunetan, golpe bat, 2 eta berdindu, 2 altxaldi. Hau baioki, ederki. Atzen alditxo bat hartu, lehen errandu gondazala, kuadro zarra da, lehenko harria, garai batean erabiltzen zena, gaurko honi gutxiago. Hori da, horretela irubi urte arratian dipatxi. Eta rektangularra aldean zailagoa igotzeko. Ega joki, launetara, golpea,
Bigarren golpea berdin du, hiruak soldi, ederki jokin. Txalo batzu, merezi du eta. Bertze bat gelditzen zaio, jokin. Berotzeko ederra dau. Lau horreko soldi ekin dio, belaunetara heldu, golpe bat. Bertze golpe bat, eta berditu, lau jasoldi, erra, jokin. Eta orain aizkolari. Lau harri, txanda librean inguruanak. Nik hiru errandakoan, ase lanean. Bat, bi, hiru. Azaleko lanetan, gainazalak bakitzen nire alde batetik eta oizue bertzetik. Aizkora handiekin, goi-goitik, kolpeak emanez. Zala nerea aurten berriz ere txapeldun atera Euskal Herriko emakumeen txapelketan eta zoriontzekoa da neskaunen lana. Jarra eta jarra eta jarra. Eta tanko aizkora txikioekin eta golpe lizioekin barrenetan, barrengo lanetan eta baita Beatriz ere. Zatiko euraldi erra dago, zuon duen jarri eta lehen egurra gota dute, berroita burtzekoa, kanerdikoan pasatu dire eta nerea azaleko lanetan ezpala hundiekin, jotazu. Gaurko egunean hainbertze erreten den berdintasuna gizona emakumeen artean eta gustura gainera. Eta espezialitate guztiorko gizarte berri honetan. Eta plaza ere gero eta kanardikoa ja errespetoko egurra da. Kosta egiten da gurutzatzea. Donato ere handienetakoa hor erakusten, ezkai erakusten eta laguntzen hauek, kirolari hauek ez dira aspertzen. Gaztei laguntzen eta hauspoa ematen beti. Ederra da gauz hori. Jarrai dezan gure kulturak, gure kirolak eta kanerdikoan ja lanak entzintzen ari dire bibikoteak eta gero buelta emango diote. Hirugarren enborrean, kanerdikoan, nerea eta disko bat aintzin jota, baino hanka-zanka jarretzen dio bertzen bikoteak ere.
Udazkena entzinera doan honetan, gaur ia neguko giroa dugu, negu hurbiltzen ari denaren seinale, usoak eta lertxunak eta gainekoak ja pasatu zeak izanen dira eta hemendik antzinera gaztainak jan, segundoan atxeden hartu eta harto txuritzen eta lana egiten hasteko garaia. Azaian, zerreiai, jogoltiak prestatu eta laizter oleitzeroak, umeak eta gainerakoak gozatzeko. Baina gaur guk hemen gozatu egin behar dugu. Herri kirolariakin hemen nola ari diren lanean. Gaur hemen egurra prestatuak eta erremintak prestatu, kirolean tregura eta bizimodu buelta hartu diote, Nerea eta Maikak, kanardikoari gero, jaialdi handi honen ondoren bertsolariak izango dira, beti bezala, eta aurten bi bertsolari ditugu, Xabat Ilarregi, Leitzarra eta iparraldekoa Artetxe, Miren Artetxe. Lagorren eguzkia datorreta. Ia lanak entzeilu dituzte eta beroldi bat hartuta ere bai. Aizkorra da bat, aizkorra eramitzetera, altueran, izan da, eta kirola, igual herri kiroletan, teknika hainbat gauza behar direla, harri altxatzea ere haunitz bilek izango dire igual, herri kiroletan izaurenak, gero baitu seiga, harri sokatira eta lasterka eta bueno, pila modalitate. Garai batean baserrietan eta hemen egiten zen lanakik datozen zera da, ez? Erakosgarri, lanak nola egiten ziren mendian eta baserrietan plazara eramandakoak. Laugarren eborrean sartu dira oraintxe baitare. Bai, eguzki badu gogo ateratzeko begia erakutsi du eta batzuk zera besiago, tristixiago eta ardo batzuk hartuta indarra ematen du. Bueno, azkenian plaza ere jantzi da poliki, argazki bat ateratzeko moduan eta Nereak buelta eman dio azken egurrari eta ia lanak entzilua. Pare Uxue, bego Uxue! Ez, Uxue, ez. Beatriz, haupa! Hemen gure eskualdeko hiru feria pasatu diren, Elizondon, Donezteben lehengoan eta gaur Lesakan eta horrengoa Santa Luziak egingo ditugu Donezteben. Biziak jarrai dezala aurrera. Bueno, lana jantzin juta, Maikak, venga Maika! Azken txanda eman dio baita ere, Beatrizek, Uxueri. Bueno, bukatu ditu. Maika bukatu ditu, lanak, beharra, lanaldia.
Ego izue. Bertze bost golpe, bat, bi, hiru, lau, bost, sei. Hau izue, iep! Bantzen, venga, txaloak, zuen dako. Eta orain hirugarren ariketa. Este badio ez da hasi berria baino ja ikaragarri. Lau, lepatu edo egiten ziren garaiko ariketa bada, lehen da biziko apetik hori atera bartzen, eta hemen eskailera bazala egite ditu guztu, baina ari da egurra mozten. Pausoan hor jartzen ditu, eskailera moduan, eta hori egindakoan bertze eskailera bat jarri eta hasiko da egurra mozten. Hemen teknika egitza importantea da, zeren hor bertigoak eta hor zutikan egon behar da. Ez da erresa, ematen du erresa, baina hor altura hortan gainean egon eta gaina izkorean egitea, gutxi batzuen esku dago. Ari da koska egiten, hor eskailera jartzeko. Kontu handiz egin behar da lan hori, zeren hor ezpada ongi segutzen eskailera gero goitik bera etortzeko arriskua dago. Eskailera gero hor muturro bat izaten du burkanzkoa eta uste duze goitia tentzeko baita ere jartzen doa izkora goian eta orain hasiko da eur buzketa lana. Dentan zailena, zeren hor ekilibrioa oreka mantentzio hor delako. Ega patxi! Hainbat ariketa desberdinetan trabatua dago patxi. Uste dut plaza aldete biziko lasterka lanetan usitzela, gero aizkoran aritua da, harri altxatzen ere bai, txingatan ere lan ikaragarriak eginda dago eta orain berriz atzetik ibeltik datozen gaztei laguntzen hor eskola sortu zuen bera nahiekin batera eta hor da larraite ia urtetan gora, baina baitikan osasun ez ongi eta borroka jarraitzeko gogoz ikusten denez. Bera patxi! Bizitza osoa mendilanetan emana eta oraindikan ere mendilanetan darrai. Ez da makala bizona. Osasuna behar da, baina gogoa ere bai eta iraun dezala luzaroan, bere jardunbidea. Bueno, alde bate mandio vuelta, mandio zera, kortea sa... Hau patxi, txaloak patxiri. Bueno, azkenian eguraldi plaza da. Gertze bain ere, venga azkenko golpetan patxi. Iepa, egoidek, erra patxi. Hiruro eta 10 urtetan Iñakik. Jokinek, barkatu, Iñakikin nabil, hori uste dut. Zaudete, nik 3 errandakoan hasi. 1, 2, 3. Kainamarez lekuzuak. Hau ere, herri kiroletako saga mitikoren zera. Kimu. Julen eta Oier,
Eta bertzaletikan Oien Larretxea eta Endika Goia bi berata gazte. Paraldian hasi dire Kainamara Estarrak eta hartu du Endika eskora txikiakin barruko lan egiten eta orain zen Oierrek buelta. Goiti. Bikotea bueltatuta. Bueno, Patxi, zer moduz? Ongi eta ire bai. Ongi. Bueno, aldera egiten. Bueno, 70 urtetara lletua ja. Bai, iraila zaila ginen. 1935an, Arantzako lurretan hasia etorria, landaria, eta bueno, geroztikan antzoken abilena alde guztietan, eta bainika nahiko ongi. Lehen plaza zenbat urtekin egin jo? 18 urtekin, 6 kilometro korrika postua jokatu da. Diru apostila duro, 20 besta jokuan. Orduko izanen joan zerbait hori, ez? Bai, gaietako bai, lokozake, bai, itxon, lautzen ziotenak, apodela erorik edatzen edak, botatzen dirua, batera alde bestin alde, eta nealde erorik joan egun hartzen, hortik hasi genuen gure kirola, eta geroztik hemen zeitzen dio nika. Eta geroztik, harriakin, txingakin, zera, eskorin ere bai, eta denetatik egin du, ez? Bai, hainbeste kirol desberdien, bai, harri zapaketa zaila bat, zingaitza zaila bat, estilti berrezkorekin dira Europatan mundu mailan dira desente bilia, eta, bueno, beharro da harri kirol munduan lankauze desente ukitzuk eta neko ungia nire dena. Arpanian ere bai, tarte horretan? Bai, tere, bai binaka eta bai individualka. Gaur ere individualena bainikana, hemen ikusiko dituzue, binaka bai bere garaia. Bueno, badu zerbait, eskertzeko ere bai, eta bainikan gogoz, zaitiko lanian, mendi zulo horietan eta kirolari gaztai laguntzan ere bai. Bai, nik uste biharrezko daukula unitzek aurretik anak atzetik baina heldu den gazteak ez dutelako zaldu ginen aukera biharrelako. Gogorre zagatik oian lanetan eta ikutu kurtitxu egin eta, bueno, prebenture bai, arramiti bizen eta gaur eziteko hori gaur dena botaia du. Eta orduan gazteek nahidunak eta gogutunak urrinda dela eta hau denentzeko politia dela eta ireki daula eta behar duela ondotiken gure frustraiak egitzeko. Eta Lesakako herriakin eskertutare bai ez, hainbat aldiz urtetan hauekin elkarlanean eta oraindik ere plaza hola ikusita pozik ez. Bai, haiz pozikan, batez ere herrile gola urotxia hainbeste urtean gurua, hainbeste urtean eta gero jendik gurotzi da eta jendik maitatzi klase honetan borrokan eta bueno, itxurontzu ikusten gaitu dizik jugulako zela gaia biok eta orduan handik herria di Lesakare baita, bai Lesakatik aparta hainbeste herria di zortziuk eta herriak ere igual zorrutik olako gurutzalko taldeak ere ezurtik hautzeko eta horregatik ikusten dute biharrezko dela deialdiok egitea. Bueno, ja aurrerantzean ere, guk eta bertze batzuk ere olako besta bizitzeko aukera dugun eta duten eta segituko diogu, aurrera. Bai, aitzongi, bueno, eskerrik asko bentzaten guziari eta guta zorroitzu zaten guziak, ikusle guziak eta ere beti ustero menitzela eta igual gutien eskertu eta eskerrik honiz hola segitzeko gure inguruan behar dugulako zizlaria eta gure zein tartetan nor jumar duen abizatzeko. Venga, Patxi, bai. Eskerrik asko. Txalo bat, Patxi Larretxea, kirolari handiari. Eta bitartean, aizkolariak ikusten zuen, Irurika Goia, Beratar gaztea, barrengo lanak egiten. Bentzune bat badauka, baino
laugarren egurrean eta Endika hirugarrenean ari dire 6-3 egiteko egin behar da, eman behar zaio, Enborrari. Oier Kañamanesek ere laugarren Enborrari ekin dio, eta Endika barruko lanetan nahiko entzilua. Aizkolaria lanean ari din bitarte, Estefiri ere eskatu hor dizkigu bi, gizonak eta emakumeak denak badu duten eskubidea eta zer moduz Estefi? Ongi. Ja, bai, baduzu ez luze, baino pare bat urte hola harri eltsatzen hasi zinela. Hori da, guain jaute bat egin 2 urte hasirik, eta jortzen egiten ditu. Eta zer moduzko izan da, uste zenuena, zure ibilbidea harri eltsatzen gusturo zaude? Bueno, azkenin opari batetik atetzen, eta beti erraten bezala ez duen espero, nago lekura ietzia, eskerrak nire ondun daudenari laguntzen, eta horien esker eta itxekun esker nago lekun. Eta hori ere bai, publikoa ez, beti dagoela guri animatzen, eta behiek gaber ez gara bez. Eta zure maisua hor zerakin, Gipuzkoaldean ari zara eskola ikasten ofizio berri hau? Hori da, Josebakin nahi naiz, baina Joseba bakarrik ez da, gu gure hartin ere laguntzen gara, eta gaur Jokinekin plaza hogiteare hori bat da, legurtin emizko aldiz ere berekin egon duzen hemen lesakan, eta espero dut urte askoz biek hemen izatea. Baita, beratik aurten egin dituzula bi marka hundi ez, lan zailak eta gogorrak, zein izan dira horiek? Hori da, eguneko kopakin minuto batin 15 altxaldi, eta gero Zumbilan abuztuak behetzian idoien marka utxinun, 59 altxaldi eguneko kopari 10 minutotan. Eta guain abenduako 21-an beste rekor bat ikera joan denez, eta hortako prestatzen pizkot. Bueno, ederra da egiten entzea lanak eta gustura egitea da gainera ederragoa. Beraz, segi aurrera eta ja elkar ikusten dugu entzinera ere. Eskerrik asko zuei. Hala, hondi bat, Estefiri, merezi du eta. Bueno, buelta hartuta bi bikoteak, orain Oier Kañamanez hasi da 5. eta bertze bikotea pixko bat antzinua. Jotasu, ez dute hotzik, pasatuko, bazkaltzeko gozea egiten.
Bueno, oraintzen, Oier Cañamares zazpigarren kortean, Julen eta Endika goia pixkot aurreratuak, baino hemen ari dira orpo-zorpo, hanka-zanka, jotazu, bada nahiko lan, ematen du lan txikia direla, baino emanen bertzaio, respetuko lana da. Hau Oier! Egunaldia lagun dugu eta gaur ere eguraldiak eguraldi jendea arrimatu da. Ikuskizun polita hau honekin gozatzera. Jotazu Julen Cañamaresek eta besteak ere lan. Bueno, ja azken egurria sartu dire bi bikoteak. Zu batean hemen Oier Cañamares eta Endika Goia bertzaldean. Bueno, azken enborrean sartu dire bi bikoteak. Azken enborrean eta azken aldean baita ere. Zu batean ikusten duzue, Oier Cañamares eta Endika Goia bertzaldean barruko lanetan jalanak aitzinduta. Opa, bukatu du Julen eta Endika bikoteak eta lan ederra eginda. Eman dio txanda, Oierri.
Oye, ja lanak bukatu dituzte, beste bikoteak ere, txaloak, aizkolariei eta orain berriz ere harri altxaltzailea jarriko ditugu lanean, Estefi Etxebeste, 3 kilo. Bat. Bi altxaldiko ekinaldiak egin behar ditugu ikusten denez, orain pixko bat deskanso hartu eta hiru lau relojo ezak dio, Jokin, 40 segundian lau. Bost. Sei. Minuto eta bostean 6. Amar baietz. Amabi ez. Zazpi. Zortzi. Bedetzi. Amar. Ameka. Bertze bat bai. Amabi. Erra lana. Zorionak, Estefi. Merezi duzuta. Eta orain eman izu eta hasiera 1, 2, 3. Bueno, ikuste duzu hauek badute zera, nork irabazi hor erronka. Lehen kortean zilua biek, a ber, Oierre moztu du eta baita Nerea eta Maikak ere orain tankor sartu da, Beatriz eta bertzaldetikan Oier Kañamarez, 4 korte. Apostuak, ni neskan alde, a ber, nork egiten du apostu, neska baietz aurretik aukatu. Gauzila, iepa! Bizkaur ikusten dut Oier Kañamarez, hierren kostea. Orain Julen Kañamarez sartuko da eta neskan aldetik ere pentsatzen dut ingotela esan da. Uxuen sartzen da, nire jarraitzen du. Ez dakit ez oten altzen deskuidatu. Hiru herren kortean Patxi. Eta... hor ez dakit juezak zer dion Donato honezkoa o... Bueno, berdin samar, hiru herren kortean. Gero beste bat gelituko zen beste korte bat. Neska aurretik, ez, Patxi aurretik. Venga! Eta orain... Badago horren darra.
Erra! Saio hau Lesakako udalak babesten du. Eleberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa, amortizazio planen azterketa, ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa, finantziazio aukerak, Eleberri. Ian Ware, pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, famili osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Ansietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna.